Arratsaldeon guztioi eta ongi etorri Beasain dantzaz eta kantuz ikuskizunaren estreinaldi handi honetara. Beasainen ibilbide luzea duten kulturarloko bi talde oholtza beraren gainean ikusteko eta entzuteko aukera izango dugu. Haurtzaka dantza taldea eta Loinaz abesbatza. Aspaldikoa da bi talde hauen arteko ikuskizun bateratua sortzeko ideia eta Haurtzaka dantza taldearen 40. Urteurrena hitzaki elkarlan honen fruitua dastatzeko unea iritsi da. Goierri eta Saileko adiskideak taldeen bat egitetik sortu zen Haurtzaka 1969. Hamarkadetan Beasainen dantza alorrean aritutako talde ezberdinen lekuko hartuz. Harrezkero, Beasainen usadiozko bihurtu diren 11 ekitaldi antolatzeaz gain, udalerriko eta Euskal Herriko muga gainditu eta nazioartean zabaldu ditu hain gureak sentitzen ditugun dantza eta doinuak. Hala nola, Erresuma Batuan, Polonian, Argentinan, Kroazian, Serbian edota Bulgarian, besteak beste. 200 aurrek eta 60 bat helduk osatzen dute 21. Mendeko Haurtzaka. Loinaz abesbatzak 1986 eskaini zuen bere lehenengo kontzertua Andra Mari parrokia honetan bertan. 1929 sortutako Koral Loinaz zenaren lekukoa hartuz 8 urteko etenaldiaren ondoren. Izan ere, asko izan ziren abesbatzaren lehenengo etapan hasitako ibilbideari bigarren horretan jarraipena eman zioten kantariak. Urteotan, taldeak etxean eta nazioartean jaso dituen sari eta aipamenek garbi erakusten dute talde honen maila. Loinaz eta Haurtzakaren arteko lotura ez da berria. Badira, bi taldeetan parte hartu dutenak. Eta zenbait elkarlaren adibideak ere baditugu. 20. Mendeko txuribeltzeko iruditan jasoak iritsi direnak gure garaira. Elkarlan edo batasun horren adierazle izan nahi du, nolabait gaur igartza musika zikloaren barruan eskainiko dugun emanaldiak. Lehenengo pieza entzun eta ikusi duzue dagoeneko. Beasainen tradizio handikoak diren bi ezpatadantza ekarri ditugu oholtza berezi honetara, igartzakoa eta loinazkoa. Loinazkoa da Gipuzkoan etenik ezagutzen etzaion ezpatadantza zarrena. Urtero, Loinatz bigarrenean, prozesioaren protokoloaren baitan, parroki honetako atarian eta San Martingo Basilikan dantzari txikiek zaindariaren aurrean dantzatzen dutena. Igartzakoa aldiz, 2007 geroztik dantzatzen du izenbereko dantzari kofradiak, monumentu multzoan bertan. Hainbat mende lehenago, Igartzako burdinolara bisitan zetozen errege erreginen ongi etorrietan dantzatzen zen dantza hartan oinarritua. Lehenengo sailoni, Juan Jose Telleria organojole astigarretarrak, 1894 Loinazko San Martinen prozesiorako konposatutako piezarekin eman diogu hasiera. Ezpata dantza saila hau izan ere, inoiz entzunezten moduan entzun dugu gaurkoan. 1906, duela 113 urte, Eliza honetara Paristik Merklin organo aparta ekarri zen. Berau, zahar berritzeko lanak egin dira aurten, eta behar bada historian lehen aldiz organo soinuek gidatu dituzte ezpata dantza pausoak Xabi Sarasolaren interpretazioaz eta perkusioak soilik lagunduta. Organo hau izango da gaurko emanaldiko musika tresna nagusia, txistuak, danborrek eta akordeoiek lagunduta. Beraz, ikusten duzuenez, gaurko emanaldia herrian ditugun osagaietan oinarritzen saiatu gara, eman nahi genioken etxeko bero gozoaren sentipena indartu asmoz. Beste bi sail izango ditu gaurko ikuskizunak. Soka modura dantzatzeko sortutako piezak izango dira jarraian datozenak. Asko dira, seguronik, 1986 San Juan bezperako ikuskizuna gogoan izango dutenak. Antxe entzun zen lehenengoz, Xabi Sarasola konposatutako Muruko Mari izeneko kantua.
Loinaz Abesbatza eta Hortzak Alkarrekin aritu ziren orduan, eta gaurkoan ere, urtero Loinaz jaien hasieran adierazten duen pieza ona ekarri nahi izan dugu. Gainera, piezaren sortzailea bera izango dugu organoan lehen aldiz. Ondoren, sarian zunzun pieza entzungo dugu. Datorren astean, Goierriko hainbat herritan ospatuko den San Nikolas txikiaren festa gogoraraziko diguna. Gerturatzen ari zaigu neguko solstizioko ospakizunetatik udakoetara salto egingo dugu sail honen amaieran. Dagoeneko tradizio bihurtu den San Joan bezperako sokadantzaren doinu, kantu eta dantzekin. Ikuskizunari hasiera Hortzakak eman dion bezala, azken atalari Loinaz Abesbatzak emango dio hasiera Javier Bustoren Euskal Jokoak izeneko piezarekin. Nik, Ander eta Maji bakarlariek lagundututako The Parting Glass deituriko Morris dantzak emango dio jarraipena emanaldiari, Bostongo Jeremy Carterrek Hortzakari erakutsia. Euskal Herriko erromerien oinarri diren fandango eta arinarinak ezin utxik egin gaurko emanaldian, eta dantzatuak ez ezik, kantatuak ere izango dira. Guztiok ezagutzen ditugun zenbait euskal kanten zatiez osatuak izan direnak. Eta emanaldia amaitzeko, Europaren beste puntara, Bulgariara egingo dugu salto. Gure soka dantzekin, parekatu litzeken joro Bulgariar alai bat talabratuko dugu, Hortzakako kideek 2017an herrialde horretara egindako bidaian ikasitako dantza euskal abesti ezagunetako batekin nahastuko du Abesbatzak. Pieza guzti hauen gozamenerako punta-puntako musikariak ekarri ditugu gaurkoan. Xabi Sarasola arituko da organoan, Aitor Furundarena soinuarekin, Txistuaz Andoni Zabalos arduratuko da eta Iban Irazustabarrena atabalaz. Koruaren gidari lana Jon Aizpuru bere zuzendariak egingo du. Ikuskizun bikaina, anitza eta atsegina dugu aurretik beraz. Gehiago luzatu gabe, has dadila Loinaz Abesbatzaren eta Hortzakaren beasain dantzaz eta kantuz ikuskizuna. Gozatu dezazuela emanaldiaz.
Thank you.
Euskaraz eta kantuz emanaldiaren baitan prestatua genuena. Ordubete pasatxo honetan Euskal Herriko eta bertako mugetatik kanpoko folklorean zeharreko bidaia bikaina egin dugu, askorentzat berria izan den estenatoki berezi honetan. Guk 20. mendeko ikuskizunetako txuribeltzeko argazkiak jaso ditugun bezalaxe, ziur gaude gaurko emanaldi honetako irudiak etorkizuneko Beasaingo dantza eta musika arloko liburuetako mugarri garrantzitsu bihurtuko direla. Orain, txalo zaparra handi bat eskatuko dizuegu denbora luze zerrian, aztuko ez den ikuskizun hau posible egin duten talde eta pertsona guztientzat. Loinatz abesbatza eta bere zuzendari den Jon Aizpururentzat. Aurtzaka dantzataldeko kidentzat eta Mikel Sarriegi bere dantza maixoarentzat. Musikari guztiei, gaurkoan beraiei esker musika doinuak bikain entzun ditugulako eta noski, gaurko egunerako egin dituzten moldaketak egiteko pasaduten denbora dela eta organoan aritu den Xabier Sarasola, Aitor Furundarena, soinu jolea, Andoni Zaballos txistularia eta Iban Irazustabarrena atabalaria. Denetariko musika estiloetako emanaldiak Beasainen sustatzeko lanean diarduen Igartza musika zikloko kideei emandako laguntzagatik. Eta eskerrak ere Andramari parrokia honi entxegu guztiak eta gaurko emanaldia antolatzeko sortutako endredoen aurrean inongo eragozpenik ez dutelako jarri. Argiztapen lanetan aritu den Alberto eta Imaudio taldeko berekideei. Goierri telebistako lankidei ere bai. Beasaingo udalari. Eta nola ez, zuei guztioi, gaurko iluntzean emanaldi bikain honetaz gozatzera etortzea erabaki duzuelako. Plazer bat izan da talde guzti hauentzat elkarlanean horrelako ekitaldi bat prestatu ahal izatea.
Espero dezagun gaurkoa etorkizuneko elkarlan baten hasiera besterik ez izatea, eta nordaki ea ikuskizun hauxe bera, Beasaindi Goierrira edo bere mugetatik kanpora eramateko aukerarik sortzen den, gure herriaren eta herritarren izena udalerretik kanpo ere dantzan eta kantun jarriz. Eta herritik kanpora joan gabe ere, ea gisa honetako beste ekitaldiren batek berriro ea elkartzen gaituen. Gaur hemen izan ditugun taldeak noski eta gehiago balira hobe. Baina gaurko aurretik, azken agurraren aurretik modu berezi batean nahi dugu gaurko ekitaldi hau amaitu. Jakin badakizue eta bolara honetan EITB-k elkartasunezko maratoi bat antolatzen duela. Eta garaiontara iritsirik, honezkero, badakizue aurtengoa aurren minbiziaren aurkako ikerkuntzarako kanpaina izango dela. Martxan dagoia da eta lautelatu kantuaren bertsio honena aukeratzeko kanpaina da aurtengoa. Bueno, ba horren arira, gaurkoan eta saio amaitzeko, gure aletxoa jarri asmoz proposamen hau luzatzen dizuegu. Gurekin abestera gomidatzen zaituztegu, lautelatu kantuaren gure bertsio propioa.